Altxamendu frankistan Euskal Herriaren askatasunaren alde bizia eman zuten borrokalari ausartak omentzen dituen leku honetan bildu gara gaur. Leku berezi honek justizia, askatasuna eta demokraziaren idealak defendatzeagatik ordaindu zen prezio altua gogorazten digu. Funtsezkoa da gogoratzea gure herriaren defentsan borrokatu eta erori zirenek totalitarismorik eta fasismorik gabeko etorkizun baten itxaropenarekin egin zutela. Euskal Herria beti izan da erresistentziarako herri bat, Gernikako izugarrikerietatik hasi eta zapalkuntzaren aurkako ahotsak altxatu ziren txoko bakoitzeraino. Gaur, Gernikako seme-alabak garen inean, borroka antifasista eta antimilitarista hori daramagu gure DNA-an. Igande honetan, borroka hori hautestontzietan jarraitzeko aukera izango dugu. Gure botoa, Euskal Herria Bilduren botoa, toki honek simbolizatzen duen borrokaren jarraipena da. Gure tresnarik, boteretsuena da, totalitarismorik gabeko Europa bat eraikitzeko, bere herrien anistasuna errespetatuko duen eta justizia sozialaren alde lan egingo duen Europa bat eraikitzeko. Igande honetan, itzordu erabakigarria dugu etorkizunarekin. Boto bakoitzak bere biziko garrantzia du, eta ezinbestekoa da guztiok parte hartzea eta boto horiek etorkizuna eraikitzeko erabiltzea. Ez utzi beste batzuei zure ordez erabakitzen. Gure botoa herri hobe baterako zure itxaropen eta asmoen adierazpena delako. Hezkuntzan, enpleguan, osasunean, etxe bizitzan eta gure seme-alaben eta biloben ongizatean eragina duten politiketan eragiteko aukera da. Azpimarratu behar dugu gainera oso garrantzitsua dela fasismoa bere forma guztietan arbuiatuko duen Europa baten alde bozkatzea. Euskal Herria bezalako estaturik gabeko nazioen autodeterminazioa eta eskubideak babestuko dituen Europa baten alde bozkatzea. Gure botoak Europa bidezkoago, solidariago eta demokratikoago batekiko gure konpromisoaren baieztapena izan behar du. Non anistasuna balio bat den eta kultura eta hizkuntzen arragoa bezala eratzen den. Herrien Europa bat eraikitzea, geure etorkizuna eta datozen belaunaldiena eraikitzea da. Ezin dugu onartu iraganeko itzalak berriro gure gainean jartzea. Gure erantzukizuna da Europako politikek herri garen aldetik ditugun balioak eta helburu kolektiboak islatzen dituztela bermatzea. Gaur, oroimen leku honetatik dei bat egiten diegu euskal herritar guztiei. Goazen botoa ematera igandean. Gure ahotsa ozen eta argi entzun dadin Bruselan. Bozka dezagun bada totalitarismorik gabeko Europa baten alde, gure nazioaren alde eta guztiontzako etorkizun hobe baten alde. Igande honetan egin zaitez gure etorkizunaren eraikuntzaren parte. Igande honetan eman botoa Euskal Herria Bilduri, nazio bat garela ozen eta argi esateko, subiranotasuna berreskuratzeko bidean aurrera egiteko eta etorkizun hobe baten aldeko itxaropena birrindu nahi duen ultraeskuina gelditzeko.